Bueno, bikote, iaren 22an, gure esku dago flash moba izango dugu Tolosako Alondegi plazan, baina honen aurretik iaren 18an datorren asteartean honen entzaioa. Bueno, kontatu iguzue nolatan antolatu dezuen, ba, flash mob bat. Gure esku taldetik, hemen Tolosako taldetik behintzat, eta Tolosaldeko taldetik eskualde mailan, Leidorreko aurkezpena egin gendun, eta aurkezpenan osten, ba, gure asmoa da hainbat ekintza, hainbat dinamika jartzea martxan, jendeak ikusteko zer dan gure esku dago, eta izen emateak pilatzeko ekainan 8an Durango Iruña lotuko dituen gizakate hortan parte hartzeko, ez? Naia erabakitze eskubidea aldarrikatzea eta esaldi baten laburtzea, nik erabaki nahi dut, besterik gabe. Irutzen zaigu hori dala, jendean topaleku garrantzitsu bat, jendean hitza biltzeko topalekua, eta flash mufa kasu honetan, bada beste ekintza bat gehiago jendea biltzeko. Ez bakarrikan helduak, baizik eta flash move horrekin, ba nahi ditzeu, gazteak, helduak, ezain helduak, familia osoak bildu, eta festa egun baten, dantzaz eta alai aldarrikatu guk erabaki nahi dela, besterik gabe. Bai, abesti honekin hasi ginenean duela 3 bat urte, bazun koreografi pixka zaitxago bat, izasko gun forkadak landua, eta ja lazka horako, lehenengo flash moberako pixka bat antolatu genuen ba, modu errazago batian, eta hori da plazaz plaza bai, paiazo taldeak dantzatzen duna, eta hemen triangulon entzaiatuko duguna ere hori da, eta erreza da, guztiontzat pentsatua bai. Hori da, ba, azken finean guk nahi degun herria egitea gure esku dago, eta zer hobe hori dantzan eta alaitasunetik esatea baino, ez? Eta ba, guztia gonbidatu oso modu errazean eta giro honean egingo dugu bai entxegua, eta baita 22ko jaia ere, txaranga bat ere izango dugu alaitzeko, bonberenea txaranga. Eta bueno, ba, guztiak anima daitezela oso polita izango delako. Bueno, ba, orduan goatu, 18 aste artea 6an ensaioa, ondoren prentxorreko txiki bat emango da, eta 22an ba, flash move erraldoia, gure eskutan da gola aldarrikatzeko, eta ahalik eta jendean hitzena, eta denak elkartu, eta dantza egiteko besterik gabe.